Kaixo, zer modu zeaten. Hemen dakagu aurtengo lehenengo atxorko historiako lehenengo audioa eta bideoa. Nolabait oso laburbilduta, ideia funtsezko batzuk, klabe batzuk emateko lehenengo saio gai honen inguruan, entzinako erregimena identifikatzea, aurreko urtetatik badakigu gutxora erazter den, goazen ongi finkatzera zeintzu diren ideia nagusiak, ulertzeko nola urrengo gaietan, iraultzen gaietan, landuko dugu transformazio sakon bat gertatzen dela hemendik eta beste gizarte batera. Gizarte bat guregandik urrun edo urrunago dagoena, orain hurbilago daukagun gizarte estilo batera. Aintzinako erregimena Europan dagoen 16-18 mendeen bitarteko sistema bat da, erdiaroko hainbat ezaugarri dituna, baina ezberdintzen dena ere bai. Ez gira sartuko azaltzera zerbait, zertan ezberdintzen den, baina hiru ezaugarri nagusiak, alderdi politikoan absolutismo monarkikoa dugu, egia da gaur egungo estatuek daukaten boterea asko handiagoa dela monarka bez zeukaten absolutismotik, ez dio horri erantzuten, baizik eta zeukaten soberaniari, zeukaten erresumen jabetzari eta printzipio zeukaten botere banaketa ezari. Erreginek dute beraien baitan dago botere guztia, beste edozein botere beraien gandik emanatzen du, sortzen da, eta dute bai legeak egiteko eskubidea, bai epaitzeko, bai armada gideratzeko, ez pertsonalki, beste batek egiten zuen, baina bere bidez, bere autoridadez edo, eta nola baita edo justifikatzeko erdiarotik eta aurretik ere beste momentu batzutan, jainkoen, edo jainkoaren, hobeto esan da, autoritatea aipatzen zen. Autoritate sakratu bat ezin zena zalantzan sartu. Alderdi sozialean berriz hitz egiten dugu beti gizarte estamentalaz. 3 estamentu daude, 3 orden daude, alde batetik kleroa, bestetik noblezia eta azkenean zabal den beste bat, jende gehien hemen sartuta dagona, aurreko bietan sartuta ez dena, 3. estatua, pixkat gero sakonduko dugu. Baina da gizarte bat guztiz hierarkikoa guztiz, nun bakoitzak ditu bere, bete beharrak eta ditu bere aukerak, bizitzan nolabait modu batean edo bestean zehatzeko, garatzeko. Eta azkendik ekonomian oso labur berriz ere, honek beharko luke askoz esakontasun gehiagoko esplikazio bat, azalpen bat, nekazaritza da jarduera ekonomiko nagusia, Europa osoan, mundu osoan, baina sortzen junda batez ere kolonialismoren ondorioz, Europar estatuek Amerikan, Asian, Afrikan bultzatu duten konkista eta kolonien sorrera hortatik, merkataritza potente bat, metal preziatuena, batez ere Europarako bidean, eta merkataritzak, manufakturak, gazteleraz, Europatik herrialde horietako biztanleen gana dijoanaz, bai? Horrekin batera bultzatzen da protekzionismoa. Ez zaintzea, barruko, tailerrak, ekonomia, merkataritza, eta bar. Berriz diot, idea klabeak, ulertzeko nun gauden kokatua. Pixkat sakontzen bali dugu alderdi ekonomiko hortan, adierazten dugunean nekazaritza dela jarduera nagusia, ulertu behar dugu biztanlerien jende gehienak lan egiten dula nekazaritzan, oso nekazaritza tradizionala esango genuke, beraz oso ustiapen txikia duena, egiten den esfortzurako, baina lur gehienak ez dira jabeenak. Lurretan lan egiten dutena normalean ez dira jabeak izaten dira edo eliza, edo nobleak. Eta inkluso askotan, hau dituzten lurrasko ez dituzte ustiatzen, dituzte erabili gabe. Lan egiten duna berriz, herrixea da, herri pobrea, normalean baldintza gogorretan bizi dena eta zailtasuna balima daudela ustarekin gaizki pasatzen dutela, gorriak pasatzen dituztela, gutxineko elikadurak izaten. Horrekin batera ari da sortzen manufaktura merkatu bat, hasiera batean etxeetan egiten dena, edo tailer txikietan, baina gremioetan antolatuta, kasi erdiarko estiloa duten gremioak, nun prezioa finkatuta daude, nun lehia oso mugatuta dago, eta badaude kalitate estandar batzuk, baina kalitate estandar horietatik aurrera ez dana egiten. Ze lehiak ez du albiratzen berrikuntza behar hori.
Eta azkenik, merkataritzara eramaten diren manufaktura horiek, baina merkantilismoa da, nolabait edo teoria politiko nagusia, dela pentsamendu ekonomiko bat garrantzi izugarria ematen diona metal preziatuei, eta hoiei lortzeari, inkluso gerra bidez, nun esartzen da protekzionismoa, bakoitzaren ekonomia zaintzea eta ez merkatu librea, beraz leku guztietan dauden mugak zerkatzea, hiri batetik bestera suposatzen du zergak ordaintzea, horrek asko kaltetzen du askatasuna merkataritzan aritzera, eta beraz gaur egun ezagutzen dugun ekonomia, eta aldi berean ari dira sortzen monopolio handiak, adibidez, Amerikako kolonietan, kakaoarekin, edo kafearekin, edo setekin edo espezieekin Indian adibidez. Ekonomia bat gaur egun, asko aldatu dena. 18. mendearen amaieraldea ja hasi da arrazionalismoaren bidetik eta teknologia aldaketaren bidetik prozesu ezberdinak sortzen eragingo dutenak produkzio teknologietan, adiez nekazaritzan. Eta sortuko da alde batetik nekazaritza iraultza bat, odetu zan da, eta industria iraultza bat. Hau ez da bapateko zerbait, eta ez da zabaltzen mundu osoan. Batez ere, Frantziako iparraldean, Italiako iparraldean, Inglaterran, da nolabait edo gehien herberetan zabaltzen dena, hemen adibidez Euskal Herrian ere badago kostaldean, baina pixka berandago sortzen den beste industrializazio prozesu bat. Honek bultzatzen du produktibitate handiago bat, askoz handiago bat, horrek ere suposatzen du elikagai eta ondasunen ekoizpena handitu egiten dela, bultzatzen du ere janari gehiago dagoela, jendea hobeto elikatzen dela, osasungintzan aurrera pausoa daudela, eta horrek bultzatzen du jendea gehiago bizi dena, eta jendea gutxiago hiltzen dela lehenago, aur gehiago adibidez beraien bizitza itxaropena luzatzen dira, eta horrek suposatzen du jende gehiago dagoela konsumitzeko eta beraz produktu gehiago ekoiztu daitezkela saldentarako. Horrek ere dakar landa eremuetan jendeak ez duela hainbesteko lanik egin behar, jendea soberan dago, eta aldi berean industria iraultzarekin urbanizazioa handitzen da, hirietan kokatzen dira industria horiek eta jendea bertara doa lan bila. Gobernuek politika hauek bultzatzen dituzte, eta aldi berean, egitura sozial guzti hori aldatzen hasten da. Mugimenduak mendeetan mugindu gutxi egon diren espazioetan, Europa osoan, mugimendu potenteak bultzatzen hasten dira, gurpil bat da askartzen doan. Errepasatzeko gizarte estamentala, oso garbi ukitzeko, zertzen, eta zer gertatuko dan, dakagu talde handi bat, biztanleen 80, 90, depende herrialdea, herri xea barkatu. Ez privilegiatuak izango litzatekela eliza partaideak eta nobleak batez ere. Ez privilegiatuen artean, nekazari pobreak, lurjabe txikiak, profesionalak, zapatariak, edo mediku xumeak, eta merkataria aberats batzuk. Hauek ez daukate privilegiorik. Daukatena da, zergak ordaindu behar dituztela, noble edo elizan menpe daude asko, beste batzuk ez, ez profesionalak edo merkataria aberatsak gehienak ez, baina beste guztiak bai. Ez dute inolako gaitasun politikorik, normalean, ezin dute parte hartu beraien herri edo provintzien politika antolamenduan, eta gainera zerbitzu militarra gehienetan egin behar izaten dute ez bada ordaintzen dutela ez egiteko. Kleroa berriz, elizak boterea handia du. Presentzia potentea du, bai politikan, bai moralaren kontuan, bai alderdi ekonomikoan, ez ditu zergak ordaintzen, lurjabetza izugarriak ditu Europa osoan zehar, gainera kontolatzen du hezkuntzak, ez dago oraindik zabalduta mundu guztiari, autonomoa da legalki, bere tribunal propioak ditu, eta genion bezala, politikan eragin handia izango du, presentzia handia izango du. Eta azkerrek noblezia, keia garain hortan bitan zatitzen da, sehaskako edo seme-alabak direnak, familiatik direnak nobleak, edo togakoak lortzen dutena nobleziak, estatuari, erregei, nolabait edo erregentzat lan egokiak egiten, Eta guzti hau dituzte privilegioak. Zergetatik zelbu etxita daude, jaun eskubideak dituzte, nekazariengan nolabaiteko autoridadea nobleak izategatik bakarrik, ez dira zertan derrigorrez ejertzitora joan behar, eta balin badoaz, karguekin hasten dira, eta bar.
Gizarte honen ezaugarri nagusietako bat da oso gizarte mugikortasun gutxi dagoela, mugatua dagoela, bai? Edo eskontza bidez, edo monarkiak ematen duen privilegio baten bidez gertatzen da, edo diru asko jarrita eta noble titulua erosita. Baina ez dago bestela modu askorik, bai, batetik bestera pasatzeko. Ez bada apaiza egiten zarela, hori ere askotan, nobleek edo egiten zuten, eta ez edozein jende. Eta bezberdintasunak zeuden ere apaiza aberats eta pobren artean. Baina, gera gehiago sakontzen hasiko. 18. mendean, eta hau da gakoa, gaiontan, aldaketa oso potenteak hasiko dira. Lehen aipatu ditugu batzuk, ekonomian eta bar, baina baita ere gizartean. Alde batetik, aipatu egun aldaketa ekonomiko guzti horrek, ekarriko ditu aldaketak sortu delako gizarteen barruan burgesia dituko den beste nolabaiteko klase sozial bat. Merkatariak, profesionala aipatu ditugunak, funtzionarioak, hasiko dira hunditzen oso modu azkar batean botere ekonomikoa. Eta bizi dira menpeko egoera batean. Hasiko dira zalantzan jartzen. Zergatik ez dugu eskubidea arrakastatxoa balimaira gure egunerokoan, ekonomikoki, gure herrian, gure probintzian, hitz politiko bat ere izateko. Eta nobleak batzutan inutil batzu direla, badute. Zalantzan jartzen hasiko da. Aldi berean, piztuko dira, horrengatik, prozesu iraultzaile batzuk. Bi oso esanguratsu. Amerika Estatu Batuan eta Frantzian. Hurrengo gaietan aipatuko ditugunak, ikusiko ditugu kausak, zergatiak, ondorioak eta bar. Espainian ere gertatuko da, modu ezberdin batean, luzeago batean, baina ere gertatuko da, hori batipat datorren ikasturtean landuko dugu. Eta azken finean, noblezia eta kleroarengan ere, handia den mugimendu bat sortuko da, monarkiaren beharrak handitzen dira urte hauetan, porque besteak beste inbertsio handiagoak behar dira, Europan gerra handiak daudelako, eta beraz diru gehiago behar delako, eta tensioak sortuko dira. Nobleek eta elizak gatazkan hasiko dira aldaketa hoien aurka. Honek gitu bertzaio, mugimendu bat dagoela ere ideologikoa, politikoa, filosofikoa esango genuke. Politikan bultzatuko da aldaketa bat, transizio bat, kasu askotan izango dela erdi baketsua, beste batzutan oso bortitza, aipatu egun monarkia absolutotik, monarkia ilustratu batera. Monarkia absoluta esan dugu zertzen, erregin botere mugabea zeukatela, botere printzipio zentralizatua leku batzutan, beste batzutan ez, baina erregeak botere handia zeukan, jatorrizko zuzenbidea zen, jainkoak aukeratuak ziren, erakunden kontrol absoluto izan zezaken nahi bazun, zentsura eta kontrol ideologikoa esartzen zuen, baina 18. mendean zehar trantsizio bat ematen da, ikusten dute alderdi ekonomikoan batez ere, baina ideien alderdietan eta gizarteak berak behar ditu aldaketak, eta hasten dira pixkanaka kontrola mantenduz ilustrazioa izeneko mugimendu filosofiko batek agertzen dituen, planteatzen dituen aldaketak, erreformak bideratzen estatu hauetan. Nolabait edo erresumak modernizatzeko saiakera bat izango da. Baita ere herritarren bizitza hobetzeko, gatazka gutxitzeko edo. Erreforma horiek hezkuntzan, zientzian, artearen sustapenean, lege eta sistema judizialetan, aintzinako erregimeneko legeak abolituz, oso injustuak zirenak, horrei deitzen zaio monarkia ilustratua. Hoien adibide nagusiak izango lirateke Europan Federico Bigarrena Prusiakoa, Catalina Errusiakoa, Jose Austriakoa eta adibidez Espainian Carlos Hirugarrena. Hori bai, helburu nagusia ez da herritarren nahia betetzea edo burgesiaren nahia. Presio hori hor dago eta eragiten du. Baina aldaketa hauek ez dute egingo herritarrek edo gehien herritar gehienek aukera izatea, beraien bizitzan aldaketa potentea izateko edo parte hartze politikoa sustatzeko. Horrek bultzatzen du aldaketa txiki hauek, erreforma hauek, onak baldin badira ere herritar askok ez dituztenak, ederki ondo ikusten. Eta etxipena sortzen da. Eta etxipen horietatik askotan krisi potenteekin, krisi ekonomiko potenteekin batzen denean, eramango ditu, herritar batzuk iraultza prozesu violentoak bultzatzera. Hor ikusten dezuenez, ikusi dut, barkatu jarri dut, Federico Bigarrenen oso famatu egintzen esaldi bat, dena herriarentzat, baina herririk gabe. Ados? Esan bezala oso labur, 18. mendea oso urte gatazkatsuak dira Europan,
Europan Espainiako suzesio gerra, Iparraldeko gerra, Poloniako suzesio gerra, Austriako gerra eta batez ere 7 urteko gerrak eragina handia izango dute. Lurralde aldaketa izugarriak, botere oreka oso delikatu bilakatuko da Europan, baliabideen ustiapena da mantezina, ezin da erantzunen beste gerrei, eta aldi berean karga fiskala zergena, hirugarren estamentuarengan sortzen du ezin egon izugarri bat, ari dira beraiek ordaintzen dena. Noblek esaten dutelako ezetz, elizak ere ez, Horre egitzen diogu, gero aipatuko ditugun ilustrazioak ekartzen ditu ideia berriak, sortzen da kultibo kaldo bat, sopa bat, estanda egiteko ikusiko ditugun, datorren gaian ikusiko ditugun irautza. Kontuan izan, oso laburra aipatzen ditugu ere, gatazka handiak daudela Europako kolonietan ere bai. 16. mendetik, adibidez Espainiakoak ikasi dituzue, Huerta Amerikan, koloniak sortu dira, Espainia, Portugal, Frantzia, Britania Handia eta Herberak dira potentzia oso nagusiak, mundu osoan izugarrizko ustiapena egiten ari dira, aberastu egin dira, botere iturri izan dira, beraien artean lehien aritzeko, eta lehia horrek, herrialde horietan, pobrezia eta sortu du, egia da, ere beste kultura bat eta beste dinamika batzuk eraman ditula, baina ere izan da guztiz untxigarria, bi alderdiak ikusi behar dira, Gero ikusten dugu mapa batean kolonia horiek. 18. mendean, ilustrazioaren ideiak gero ikusiko ditugunak, ere sortuko dute kolonia hauetan, pentsamendu berri batzuk, askatasuna jarriko dutena, kolonietatik askatasuna jarriko dutena pentsamendu politikoaren erdian. Eta hortik sortuko da adibidez, hain ezagongarria eta noaite lehena izango dena, irtera emango diona lasterketa bati, deskolonizazio prozesuari, Amerikako Estatu Batuetako independentzia 75ean, 83 artean. Hor dakazue mapatxo bat, ikusteko Wikipedian dakazue, nola antolatzen ziren Europako koloniak eta nola aldatzen da 1800 da pikotik, izugarrizko aldaketa suposatuko du eskalonizazio eta berriz beste eremu kolonizazio prozesuetan, aldatzen dira protagonista bat, baina da prozesu bat hor dagoena. Amaitzen dugu, pentsamendu ilustratua. Hau garbi izan behar dugu, ze klabe izango da gaur egungo gizartearen oinarri basikoa jartzeko. Pentsamendu honek, 18. mendea guztiz aldatzen du pertsonek mundua ulertzeko daukaten modua. Da mugimendu intelektual bat, 3 zutabe nagusi aipatuko ditugu, arrazoia erabiltzen du, eskubideak eta eskatasunak ditu pertsonalak, eskubide eta eskatasun pertsonalak ditu ardatz, eta aurrerapena, progresoa eta humanismoa pertsonak du erdian. Pena gaur egun, hau nire iritzi pertsonala da, galdu deguna azken hau kasu batzutan. Humanismoarena ahaztu egiten zaigu. Ezaugarriak, pixkat zabalduagoak, arrazoia, sineskeriaren gainetik arrazoia, gizakiona arrazoia da bidea erakusten diguna, empirismoa, konprobatu egin behar da, naturan fijatu behar dugu eta ikusi gauza funtzionatzen duten edo ez, sistema zientifikoa, metodo zientifikoa aplikatuz, ezagutzen den aspaldian, baina hobetu egiten dela, giza eskubideak, askatasuna, berdintasuna, kontuan izan hasiera batean, ari gela hitz egiten egin batean, gizon, txuriak, ez emakumeak, ez beste herrialdetako inmigranteak edo eslagabuak eta bar. Aurrerapena eta gizagarapena, humanismoa esan dizudana, aipatu dugun Elizarekin sortzen den gatazka ideologikoa ere izango da, ze ideologia honek planteatzen duna fedea zerbait pertsonala dela eta ez du zertan estatuan eragin politikorik izan behar, gatazka suposatuko du. Hezkuntza unibertsalizatzea da helburuetako bat, gero eta jendea formatuago baldin badago, herria aberatsago izango da. Askatasun politikoa eta botere banaketa klasikoa, liberalismoak edo ilustrazio planteatzen duna da 3 boteretan, boterea ezin du erregeak izan bakarrik, baizik eta egon behar du botere legegile bat, herritarrek edo herritarren zati batek erabakitzen du ze lege antolatzen diren, bertan aprobatzen dira, ejekutiboa edo eragilea, gobernua, lege horiek hartu eta aurrera eman behar dituna, eta ez denean betetzen epaileak, judiziala, epaitzen dutena pertsona edo enpresa hori ez dituenak lege horiek herriak atera ditunak betetzen. 3 botere klasiko, hau ere betirako ikasi.
Vale? Gaur egun hor ere oinarria dago gatazka guztiekin. Eta azkenik gizartea kontratu bat dela adierazten da. Gizon libreen arteko kontratua. Eta beraz gizon libre horiek eskubidea dituzte erabakitzeko nola antolatzen den sistema. Vale? Horrekin batera gizon libre horiek libreak direnez, askatasun ekonomikoa beharko dute eta estatuaren papera batez ere izango da pertsonen jabetza pribatua zaintzea. Vale? Inguruan hitz egingo dugu zertxo bait gehiago aurrera. Sistema ideologiko honek, pentsamenduzko honek, desafiatu egiten du, talka egiten du, monarkia absolutuarekin, erlijioaren kontrolarekin, eta estamendu sistema sozial horrekin. Azken finean, egia da, nobleak, elizak eta aintzinako regimenean egokituta daudenak, bai interes pertsonalengatik, bai ohiturangatik erresistentzia jarriko dietela ideia hauei, baina talka inpotentea izango da, prozesu luzeen bidez, adibidez Britainia Handian, edo iraultzan bidez Europako beste hainbat herrialdetan, Amerikatu estatu batuetan ere bai, aintzinako erregimena guztiz suntsituko duela eta modernitatea ekarriko duena. Hoxe onarte oso laburbilduta dagoen gai hau, espero ulertu izana, barkatu akatsen bat egin badet, aspaldian ez dut ezerra batzen eta espero baliagarri izatea. Eta bestela, ez erabili, akatxo oso botola aurkitzen badizue, esan lasai eta saiatuko naiz konpontzen. Oso ondo izan, urren arte.